¿Qué pa? Es autuneban largo y garren ha marcado en bucaeran. Orduan herri honek lemoiz gelditu zuen eta herrietan eguzki izeneko talde ekologistak sortzen hasi ginen. Oso gazte implikatua, oso eskuzabala, oso konprometitua. Ez dote idealizatu nahi, ez da, gu modukoa zan. Borrokalaria, herrikoa, langilea, gu esarakoa. Baina hori bai, gogoan dut. Erderaz esaten dan moduan oso etxau palante zala. Eta gero ba hori ez, ba, zapatukoa igorri nahi dutxu ez da. Egia esan, bizita oso polita izan zen. Oso polita. Oso pozik eguan bera, 19 urtik, 19 urte elkar ikusi bat. Eta oso pozik eguan bera. Oso bizirik eguan. Oso ilusionaturik. Zaten zidan, ez dakik noz itxuliko naz, baina herrira itxuliko naz, Galdakorra itxuli nahi dut. Oso esker honeko aitzak izan zituen Galdakoko jendearekin. Ikusi naban oso gizon emozionaturik. Herriarekiko maitasuna erakutsi zidan, konpromesua bebai erakutsi zidan, naiz eta bere egoera oso okerra izan. Ikusi neban berak herriarekiko lotura sentitzen zuela. Oso presente zeukan loture hori. Bueno, lotura horri eutxi behar dotzagu. Euskarritu egin behar dotzagu Maite eta Peru. Alkarri eutxi behar dotzagu bebai. Eta lepoan hartu eta aurrera segitu. Aurrera segitu behar dugu. Dolua egin, mina atara, eta bizi, bizi. Bizi, maitatu eta borrokatu. Gora Kepa, gora gu, gora euskal preso guztiak.